Aritz Erustondrekin, Aritz, lehenbiziki partida, ez da anoetari eman nahi zenioten agurra gaur, azken minututako porret honekin, partida azkeneko minutuetan nire egin dizue. Bai. Egi esan, honea etorri ganen garbi genduken irabazi nahi gendula, azkenen jakinda baita ere segun zan, temporadako azken partidu etxen. Sentsazio honekin jo nahi gendun eta beste behin, azken minutu horiek nahiko txarrak izan die eta garaipenak alde indigu eta enpateke bai, orduan. Sentsazio txarrakin bukatzen duzu, baina ez dakit nola esan, baina jaso duten maitasun guztiengatik erabat eskertuta. Hori zen urrengo Aritz, sentsazioz eta sentimentuz beteriko eguna izan da, unkituta ikusten zaigu, unkituta partida hasi aurretikan, ondoren ere, ze sentimentuz gorputza daukazu orain? Nahiko osoik nago momentuz eta arraroa da, baina hori esan zaila da, partidu batea hola sartzea, gertautakoa da gero, azkenen rekonozimendua horrekin kosta egiten da ez, partidun sartzea eta egia esan nik uste oso ondo sartu gehala ez, gero egia da Valentzik buelta eman diola markagailui eta gero erakutsi dugu ez, azken hilabetetan kapazak gehala naiz eta markagailu beran egon kapazak gala buelta emateko, lortu du beste behin, baina ez gara kapazak izan partidu hori izteko eta gero Valentzik beste bi gol sartu ditu eta porrotakin jute gehatxea. Aritz, baina futbolaz aparte ez dira bat, ez dira bi izan, 300 baino gehiago izan dira, aldiak kamiseta txuri-urdina jantzi dezuna, asko da eta hor juteko modukoa, baina jendeak erakutsi izun maitasuna hori bai dela betirako, ez da? Bai, egia esan ezin hitzekin eskertu, jaso duten, oain arte esan detena ez, maitasun mezu, esker mezu horiek, inungo momentu ez nituen imaginatzen, enekin noiz iritsiko zen momentu hori baino iritsi da eta erabat eskertuta ez, esan bezala, ezin da hitzekin eskertu, azken astetan jaso duten mezu pila hori, eta harrotasune da hitza ez, zure biziko taldekin indako karrera guzti hau inundik inoare imaginatzen, onta iristeko kapaza izan naiz eta harro nago, bideon esan duten bezala, Reala zelai guztietan defendatzeko kapaza izan naizelako eta hori izan da helburu beti eta horro sentitzen naiz. Haien Muñozekin, ez da posible izan eta gaur galdu dugu etxean. Bai, pena, ez da partidua hori kontrolpean genuka, baina azkenean Valencia jokalari gutxiago batekin irabazi gaitu hemen eta pena bat, ez da. Ze pasa da? Uste dut partidua kontrolpean genukala, esan duan bezala, eta uste dut azkeneko minutu egiten desmadratu gehala, ez dugula partidua kontrolatu eta pena bat horrela bukatzea denboraldia atxean. Arlo pertsonalean haien, gola sartu duzu, pozik? Bai, pozik gola sartzeagatik, ez da, gogoan nituen hemen anoetan gol bat sartzeko eta azkenean penatuta ere gol horrek ez duela esan balio garaipena lortzeko.